Ahotsa.info. Bederatzi urte ondoren berriz auzoan niz, badakizuenez ieslari kolektiboak azken hilabete hauetan eraman duen eztabai ondoren hartu genuen erabakia poliki-poliki sartzea gure sorterrietarat, eta kaso hontan ni berriz bederatzi urte ondoren txantrean niz, txantreako festak dastatzen, lagunekin parada ederra egoteko, eta baita ere, nola ez, gogoratzeko guk momentu hontan ireki dugula ate bat justuki libre izaiteko. Bere garaian joan ginen arazoi desberdinagatik konkretuki libre bitzeko, eta gaur hasi gira bueltatzen gure sorterrira berriz libre bizitzeko. Badakigu bidea ez dela izanen erresa, oztopo anitz sortuko direla bidean, me heldu da momentuan ireki den egoera berri hontan Euskal Herrian olako urratsak ematea. Ezin dugu egotea itxoiten baimen bat estatuen aldetik, baizik eta gu geu hartzea delibero hori. Eta konkretuki hori izan da nirea. Berriz, txantrean agertzea eta jendearekin konpartitzea bai eztabaidak eta haien aldeti baita jasotzea haien iritziak eta zalantzak eta dena. Eta bukatzeko nahi dut hemendik, nire auzotik, bidaltzea besarkada estu eta irautzaile bat espetxetan dauden kide guztientzat. Eta momentu honetan baitare nire postasuna aldi berean gazi gozoa da, zoritxarrez oino baditu laguna nitz hortik, batzuk sasian, beste batzuk oino ezin dute muga madarikatu horiek sarkatu, eta haientzat baitare hemendik nire besarkada beroena. Ahotsa.info.